Egun on guztioi eta ongi etorri gaurko agerraldira. Gaurko Gobernu Kontseiluan 3 gai landu eta jorratu ditugu, baina oidan bezala COVID-19 inguruan aipamen pare bat egin nahi nuke. Alde batetik hildakoen etxekoei noski gure doluminak adierazi eta gainontzekoei gaixo daudenei edo bestelako kolpea jasan dutenei gure maitasuna adierazi nahi genieke noski. Bide batez lehen lerroan COVID-19 gaitzaren kontra lanean dabiltzanei gure esker ona eta aitorpena edo aitortza luzatu nahi genieke. Egoera hobera doa, baina oraindik ez gaude ondo eta txertaketa prozesuak aurrera jarraitzen duen heinean, gure prebentzio neurri guztiei eutsi beharrean gaude eta ahalegina egiten jarraitzeko eskatzen digu Gipuzkoarrei. Denbora luze daramagu COVID-19arekin, baina bukaera ikusten hasita gaude eta beraz beharrezkoa da prebentzio neurri horiek bete eta ahaleginari eustea. 3 gai beraz, gaurkoan jorratu ditugunak, lehenengoak bat nazionaleko 2 zubirekin zerikusia du, bigarrenak Filou Gipuzkoarekin eta hirugarrenak ohi den bezala COVID-19aren partearekin gure baliabidei dagokienez. Lehenengo puntua beraz, N1 errepidean hobekuntza egitera goaz, Lasarte horian eta horixe da hain zuzen ere gaurko kontseiluan onartu duguna. N1 errepideko 451 eta 453 kilometroen arteko 2 puntutan beraz hobekuntzak egitera goaz, proiektua eta obra kontratatzeko espedientea onartu dugu gaurkoan, eta lizitazioaren oinarrizko aurrekontua 2,5 milioi eurokoa da beza barne. Gero lanak egiteko 8 hilabeteko epea eukiko dute. Aurre ikusten ditugun lanak honakoak dira, hor ikusten dizute irudietan 2 zubi dauzkagu 1978an egindakoak direnak eta horiek arau berrietara egokitu beharrean gaude eta euste sistema berritzera goaz 2 zubi horietan. Bata Oria ibainaren gainean dagoena eta bestea Txartel biribilgunearen gainean dagoen zubia. Horiek dira beraz, segurtasun ikuspegitik hobekuntzak egitera goaz, oinarriari dagokionez eta euste sistemei dagokienez ere. Horrez gain, bestelako lanak ere egitera goaz, pantaila akustikoa jarriko ditugu, Txarteleko zubiaren gainean jarriko ditugu pantaila akustikoak, inguruan bizi diren bizilagunei nabarmen mesede egingo dielakoan. Eta hirugarrenik 2 zubi horien artean dagoen bidea edo berritzera goaz, badaudelako tarte batzuk berrikuntza hori eskatzen dutenak zoruari dagokionez. Zorua berritu egingo dugu beraz. Proiektu hauek garrantzia handia dute, ikusi dezute 2,5 milioi euroko ahalegin ekonomikoa egiten du Gipuzkoako Foru Aldundiak eta lehenesten du alde batetik noski segurtasuna, inguruan bizi direnen bizitza kalitatea eta noski mantenu lanak egiteari jarraipena egiten zaio. Bat nazionala sekulako trafikoa dauka, garraio asko pasatzen da bertatik, alegia kamiolari asko pasatzen da bertatik, zama astunak eramaten dituztenak oso erabilia da errepide hori eta beraz mantenu lanakin jarraitu egin beharrean gaude eta horrek sekulako ahalegina eskatzen dio Gipuzkoako Foru Aldundiari. Bigarren puntua gaurko Gobernu Kontseiluan adostu deguna, Filous Gipuzkoa programa, badakizue 2000 urtetik gaur arte programa horiek abian jarri ditugu eta gaur arte 54 ikertzaile ekartzeko aukera eskaini digu programa honek, garrantzi handia ematen dio Gipuzkoako Foru Aldundiak eta aurten ere 480.000 euro onartu ditugu deialdi honetan. 2 helburu bilatzen ditugu honekin, alde batetik ikertzaileak kanpoan dauden ikertzaileak eta eskarmentu handia duten ikertzaileak Gipuzkoara ekartzea eta behin irakarrita bertan egonkortzera, alegia hemen gelditzea da bilatzen duguna. Deialdi hau Gipuzkoako zentro teknologikoei, unibertsitateei, osasun ikerketako institutuei eta IGG prozesuak daramatzaten enpresei zuzendutakoa da eta honekin finantzatzen da lehenengo urtean pertsona hauen gastuen 100%,
bigarren urtean 80% eta hirugarrenean 70%. Honekin beraz, ez bakarrik ekartzea, baizik eta bertan gelditzea eta ibilbide bat eukitzea gurean. Baldintza bakar bat eskatzen zaie, eta da azkeneko 3 urteetan Gipuzkoan 6 hilabetez gehienez lan egin ez izana. Horixe da eskatzen den baldintza bakarra. Baina 3 urtez mantentzearekin jarraikortasuna ematen zaie proiektuei. Zergatik Filos Gipuzkoa bezalako programa bat aipatu dizuet, 2000 urtetik ona 54 ikertzaile ekarri ditugula, eta honekin bilatzen duguna da gure ekosistema zientifikoa aberastea eta bikaintasuna sendotzea. Helburua noski ezagutza aurreratua sortzea, proiektu ekonomiko berriak sortzea eta enplegu berritzailea eta ona sortzea Gipuzkoan. Pandemiarekin, zesanik ez, testuingurua erabat aldatu da eta pandemiak eskatu du eta nabarmen utzi du krisi ekonomiko larria bizi izan dugu, osasun krisi larria ere bizi izan dugu, ziurgabetasunez betetako etorkizun bat daukagu aurrean, baina inoiz baino gehiago argi gelditu da ikerkuntza beharrezkoa daukagula eta honekin ere argi gelditzen da Filos Gipuzkoa bezalako programa batek etorkizuna eukiko duela. Eta talentua erakarri eta egonkortzea hoxe izango da oinarrietako bat etorkizunean eta Gipuzkoako Foru Aldundiak beraz horren aldeko apostuarekin jarraitzen du. Bai azpimarratu, ikusita arrakala dagoela baita arlo honetan ere gizon eta emakumeen artean, bereziki eskatzen dugula emakumezkoak erakarri eta gerturatzea. Aipatu nahi nuke, adibidez atzoko egunean, martxoaren 8an, omendutako 8 emakumeen artean, horietako bat, Idoia Otsoa, Filos Gipuzkoa programarekin etorri zela Gipuzkora eta bertan dagoela lanean. Beraz, ekosistema berritzeko eta ekosistema indartzeko balio du programa honek. Aberastasuna ekartzen dio gure lurraldeari. 3. gaia, gaurkoan, ohi bezala, COVID-19 gurean degunetik, gure baliabidetan zenolako inpaktua duen aztertzen dugu, eta momentu honetan gure baliabidetan 6 positibo dauzkagu gizarte inklusioko baliabidetan eta gainontzekoetan batez. 6 positibo beraz gizarte inklusioko baliabidetan batez gainontzekoetan. Langileen artean 2 langile dauzkagu momentu honetan diagnostiko positiboarekin, 2 egoitzatan. Txertoari dagokionez, txertoa ritmo onean doa, adinekoen egoitzetako erabiltzaile eta langile jaso dute txertoa, eta orain eguneko zentroetan eta desgaitasuneko baliabidetan ari gera txertoa jartzen. Datozen egunetan bukatuko delakoan gaude prozesu hau. Bestelakoan ere, bide batez aipatu nahi genuke, Gipuzkoako Foru Aldundian suhiltzaileen txertaketarekin ere asteragoa zela, bihar bertan hasiko gera, Oriako parkean, bihar hasi eta martxoaren 18an amaituko dugu. Dakizuenez, suhiltzaileei AstraZeneca txertoa jarriko zaie, beraz 55 urte baino gutxiago duten suhiltzaileei jarriko zaie txerto hau, eta 2 txerto behar izango dituzte, lehenengoa, beraz, bihar eta 18 artean jasoko dute, eta bigarrena 10-12 astetara horrela baitago aurrikusia AstraZenecarekin. Bien, resumiendo, en castellano, 3 temas que hemos abordado en el Consejo de Gobierno de hoy. El primer asunto tiene que ver con la mejora en 2 puntos de la Nacional 1 de Guipúzcoa, en 2 puentes, más concretamente. El segundo punto tiene que ver con Filos Gipuzkoa y el tercero con el parte semanal del COVID-19 en nuestros recursos de Guipúzcoa. El primer asunto. La Diputación va a renovar los puentes de la N1 sobre el río Oria y la rotonda de Chartel. Es un trabajo que va a costar 2,5 millones de euros, por lo tanto, un esfuerzo económico importante para la Diputación Foral de Guipúzcoa. Las intervenciones principales se van a realizar, por tanto, en 2 puentes. Tienen las imágenes a continuación, si no me equivoco. El primer puente está sobre el río Oria y el segundo sobre la rotonda de Chartel. Se va a mejorar el sistema de contención de los túneles, de los puentes, perdón. Al mismo tiempo se van a instalar pantallas acústicas en el puente de Chartel y al mismo tiempo se va a mejorar el firme entre los puntos 41 y 43
de la Nacional 1. La Nacional 1, como saben, es una carretera muy utilizada, con mucho uso y, por tanto, requiere un mantenimiento importante. Y en cuanto a los dos puentes, bueno, pues son puentes que se construyeron en 1978 y hay que adecuarlos a la nueva normativa en vigor. Por tanto, el presupuesto base de licitaciones de 2,5 millones de euros IVA incluido y el plazo de ejecución será de 8 meses. Segundo tema que hemos abordado en el Consejo de Gobierno de hoy tiene que ver con el programa Fellows Guipúzcoa. Como saben, es un programa que está en vigor desde el año 2000. Desde entonces hemos atraído a 44 personas investigadoras que han reforzado el ecosistema investigador de Guipúzcoa, aumentando así nuestro nivel científico. Por una parte, lo que busca es la captación del talento y, por otro lado, retenerlo aquí en Guipúzcoa. Lo que asume la Diputación, en este caso con este programa, es el 100% de los gastos de contratación en el primer año. En el segundo se asume el 80% de los gastos de contratación y en el tercero el 70% de los gastos de contratación. Es un programa de 3 años, puesto que los programas científicos, las investigaciones científicas suelen tener un recorrido de unos 3 años, por lo tanto, con un año no era suficiente. Hay una única condición y es que en los últimos 3 años no hayan trabajado durante más de 6 meses en la Comunidad Autónoma del País Vasco. Este programa era importante hasta ahora, evidentemente, puesto que enriquecía nuestro ecosistema investigador, como les decía, pero en este momento de pandemia se ha visto muy claramente que en un momento de tanta incertidumbre de cara al futuro es muy importante la investigación para impulsar la recuperación y el crecimiento de Guipúzcoa. Y también, como detalle, quería decirles que ayer se homenajeó por parte de la Diputación Foral de Guipúzcoa a 8 mujeres y una de ellas, Idoia Ochoa concretamente, es una de las personas que ha atraído la Diputación Foral de Guipúzcoa mediante el programa Fellows Guipúzcoa durante estos últimos años. Una persona que trabaja afuera y que hemos conseguido atraer, enriqueciendo así nuestro sistema investigador. Tercer punto que hemos abordado en el Consejo de Gobierno de hoy tiene que ver con el parte del COVID-19 en los recursos de la Diputación Foral de Guipúzcoa. Indicarles que únicamente hay 6 personas con diagnóstico positivo en nuestros recursos, 6 personas de los recursos de inclusión, y en el resto no hay ningún caso positivo. En el resto de los recursos que tiene la Diputación Foral de Guipúzcoa no hay ni un solo caso positivo. En cuanto al personal trabajador, hay 2 personas con diagnóstico positivo en 2 residencias de Guipúzcoa. En cuanto a la vacunación, se está haciendo a un ritmo adecuado y esperamos terminar con los centros de día y recursos de discapacidad en los próximos días. También decirles que mañana va a empezar el proceso de vacunación de bomberos y bomberas de Guipúzcoa. Acabaremos con la primera vacuna el 18, puesto que es la vacuna AstraZeneca la que se va a destinar a bomberos y bomberas menores de 55 años y entre la primera y la segunda vacuna tienen que pasar 10-12 semanas. Hauetxe beraz gaurko kontseiluan jorratu ditugun gaiak, galderaren bat izango bazenute, erantzuteko prest naukazue. Bai, egunon, nik zenbait galdera ditut. Lehenengoa, Lasarte Horiako zubien konpoketan noiz hasiko liateke? Bueno, orain esleipena egiteke dago, azkenean proiektua egin dugu, jarri dugu, gutxi gora bera 6 hilabete bat. 6 hilabete barru hasi. 6 hilabete barru hasteko moduan egongo litzateke, eta gero 8 hilabete lanak aurrera burutzeko. Eta kanpora joandako eta berriz bueltan nahi dituzuen talentu horiek gipuzkoarrak izan behar dute, Euskal Autonomia Erkidegokoak, ze eremutan? Ez dute zertan gipuzkoarrak izan behar, ez, dia ikertzaileak erakarri nahi ditugunak, eta izan daitezke kanpotarrak eta gipuzkoarrak ere noski, baina edonor, azkenean bilatzen duguna da, talentu handiko ikertzaileak bilatzen ditugu, eta horiek erakartzeko sistema bada, berdin dio nungoak diren jatorriz. Ez da beraz joandakoak gutan ekartzekoa soilik, ez? Ez, hori beste programa bat izango litzateke, baina Fellows Gipuzkoaren kasuan, kanpoan lanean dabiltzanak erakarrena ditugu, berdin dio ze jatorritakoa dian. Beste kontu bat etorriz, hor Real Athletic finala dela eta ez dela lehendakariak gomendio egin du, lehendakari ez da joango hasteko, eta gomendio egin du Eusko Jaurlaritzak alegia ez daile inolako ospakizunek egin, dela Bilbon, dela Donostian, Gipuzkoan edo Bizkaian, ez da.
Orduan, batetik, zuek joateko asmorik baduzue, final horretara, izango du ordezkaritzarik aldundiak, batetik hori, bestetik, kasu honetan, realak irabaziko balu, izango litzateke halako ospakizunik edo harrerarik diputazioan? Gipuzkoako Foru Aldundiak COVID-19 gurera sartu zenetik, bere ekitaldi ekimen guztiak egoera sanitarioari egokituta egin ditu. Ospakizunak eta bestelako ekintzak ere. Eta kasu honetan, realak irabaziko balu, noski ospakizuna eta harrerak COVID-19 pandemiak ezartzen dituen baldintza horietara egokituko genuke, noski. Gu beti Gipuzkoako Foru Aldundiak gure lan guztiak horretara egokitu ditugu beti. Osasun agintariek agintzen duten horretara. Atzo bertan ere ikusi zen, martxoaren 8 lotutako ekintza guztiak horretara egokitu genituen, bai Gipuzkoako Foru Aldundia bere aldetik, eta herritarrek ere, Emakunde bera gaur entzun goizean, nola zoriondu zituen herritarrak, hain justu ondo egokitu zutelako beraien alderrikapena egoera sanitario honi, eta kasu horretan finalare dagokionez, geuk ere gauza bere egingo dugu. Ordezkaritzaren kasua ez dugu oraindik aztertu, oraindik ez gera horretaz hitz egiten hasi, baina bai argi uzten duguna da ospakizuna egokituko dugula egoera sanitarioari. Hori pentsatzeko zen noski, ze formatu harrelezake? Harrera bat, jokalarientzat eta erakundearentzat bakarrik, ez dakit? Lehengo astean bertan guk harrera ofizial bat egin genien bi kirolari profesionalei, eta harrera hori ere egokitu genuen egoera honetara, beraz ikusiko genuke nola egin, baina orain arte asmatu dugun bezala egokitzapen hori egiten, irabazten realak irabazten duenean ere egokituko dugu noski. Zer iruditzen zaizue Bilbo aldean gabarra prestatzen hasi zena? Nik uste horrelako finalak garrantzi handikoak izaten direla, eta momentu honetan ere jendeak behar izaten duela ilusio puntu bat, ez da? Orduan, atletiken inguruan ilusioa egotea normala da, hemen realaren inguruan ilusioa dagon bezalaxe. Ilusioak azkenean bizitzari ere poza ematen diote, eta momentu honetan nik uste horrelakoak ere ongi etorriak direla. Beraz, ilusio handiz biziko da bai Gipuzkoan eta bai Bizkaian final hau, eta onenak irabaz dezala. En el caso de que la Real ganara, entonces, ¿qué tipo de celebración, de recepción estaría dispuesta a hacer la Diputación? Por una parte eso, por otra, enviaría alguna representación a Sevilla en este caso. ¿Y qué os ha parecido que la gabarra se esté lubricando y se estén haciendo pruebas de flotabilidad? Considero que la ilusión es importante siempre, tanto para la Real Sociedad como para el Athletic, entiendo. Pero la Diputación Foral de Guipúzcoa, como ha hecho hasta ahora, adaptará la celebración al contexto COVID-19, como lo ha hecho siempre y en todos los casos. Nosotros hemos hecho recepciones institucionales, hemos celebrado, incluso el propio 8M ayer mismo, con éxito, conjugando la reivindicación y en este caso la victoria de la Real con la situación sanitaria, y estamos convencidas de que la institución lo hará y también lo hará la ciudadanía, sabiendo que la ilusión es bienvenida y evidentemente el triunfo también lo será, pero hay que saber adaptarse a la situación, lo hemos sabido hacer y lo seguiremos sabiendo hacer. A partir de ahí la representación es algo que todavía no hemos abordado. Ez dago beste galderarik, eta honekin bukatuko genuke. Eskerrik asko eta egun ona izan dezazuela.